Ongi etorri guztioi, sarek jakinarazi duenez, Xabier Zabalo euskal presoa espetxera itzularazi dute. Auzitegi Nazionalaren fiskaltzaren aginduz, Xabier Zabalo Zumarragarra espetxera itzuli zen astelenean 2. gradurako erregresioa jasan ostean. Euskararen aurkako oldarraldiari dagokionez, Bizkaiko Foru Aldundiak hizkuntza eskakizunak jaitsiko ditu lanpostuen 50%ean labek salatu duenez. Foru erakundearen biraketa serio eta tristea dela deitoratu du sindikatuak orain arte garatutako politikan atzera egiten duelako. Ramiro González Arabako aldun nagusiak astearte honetan ziurtatu duenez Euskal Y-rekoa lotzeko aukera bakarra dago Gasteizko hiria. Arabako aldun nagusi Ramiro González jeltzaleak lurraldeen interesak alde batera uztea eskatu du eta berretsi du abiadura handiko trena lotzeko alternatiba bakarra Gasteiz dela. Bere alderdikide gipuzkoarrak Eider Mendozak aldiz Ezkioko lotura babesten du. Melillan aurkitu dute duela 7 hilabete desagertutako 22 urteko gazte arabarra. Melillako polizia lokalak aurkitu du 22 urteko gazte arabarra, haren familiak duela 7 hilabete salatu zuen gaztearen desagerpena Gasteizen. Euskal Autonomia Erkidegoan jaitsi eginda langabezia. Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu bulegoek 908 langabe gutxiago zenbatu zituzten otsailean aurreko hileko datuekin alderatuta. Hala, 108.453 langaberekin 0,83 egin du bera langabeziak. Lerroburuak aipatuta gaurko elkarrizketari emango diogu pasoa orain. Emakumearen nazioarteko egunaren atarian Aia Kortaberria Bilgune Feministako kidea izan da. 11 telebistako aktualitate solasaldian emakumeek pairatutako indarkeria ugariez, emakumezko eta gizonezkoen arteko berdintasuna lortzeko jorratu beharreko hainbat ildori buruz edota zaintza eta amatasuna bezalako gaie erreparatu die elkarrizketan besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Martxoaren 8-aren atarian gaude eta honen arira hitz egitera etorri da gaurkoan aktualitate solasaldira Aia Kortaberria Bilgune Feministako kidea. Arratsaldeon eta mila esker gurera etortzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Esan bezala, martxoak 8 bertan daukagu da eta Euskal Herriko mugimendu feministak hainbat mobilizazio ugari deitu ditu larun bat honetarako. Konta iguzu zeintzuk diren deialdi nagusiak eta zer nolako egitaraua aurre ikusi da Euskal Herri mailan. Bai, begia esan Euskal Herri mailan nahiko suerte dakago suerte edo indako lan baten ondorio, baina mugimendu feminista oso artikulatuta dakago bai herri, hiri, auzoetan eta martxoa 8 agenda feministako data finkatu bat izan da, horren erakusle bai izango da, ez? Egia esan mobilizazioak eta manifestazioak deitu ditugu hauetako guztietan deitu ditugu herrietan, hirietan, ikastetxeetan, bai. Eta gainera, urten larun bata izan da, pixkat egitarauetako asko luzatu indira, eta orduan askotan mobilizazioak aizialdiak bai naztauta ikusiko ditugu. Eta, beti bezala ez, hiriburuetan jende gehien pilatzen da, eta horbe bai indarra jartzen diegu. Eta urteen mobilizazioetako batzuk eguerdian, deitu ditugu, adibidez horietako batzuk Donostin 12:00 izango da, Gasteizen bai 12:00, Iruñan ordu batetan, eta Baionan eta Bilbon arratsaldez, Bilbon 6:00 eta Baionan 5:00. Eta aipatu duzu egitarau hortan aisialdia ere egongo dela, ekintzanen batzuk edo aipatzearren zer topatu dezake jendeak gerturatu ezkero? Bai, esan larun bata izan da eta mobilizazio batzuk eguerdi partean jarrita, herri batzuk animatu dira herri bazkariak antolatzera, beste batzuk herri bazkaria eta geroko aisialdia, ikusten dugu martxoak 8 bai badala espazio publiko hartzeko momentu bat, eta espazio publiko hori lortzeko modu ezberdinak baliatu ditugu. Aurtengo leloa, aukeratutako leloa da faxismoaren kontra Ausardia eta Aliantza Feministak, zergatik aukeratu da esaldi hau aurtengoan?
Bai, bueno, nik uste irakurketa bateratu badala, gaur egun mundu mailan, azken garai honetan edo, fasismoak gora indabela. Eta guk autu hau indogu, gure leloan fasismo hitza agertzeko, baina bai azpimarratu behar dugula fasismo hau bere modurik zabalenean ulertu behar dugula. Ulertzen dugu, igual beste belaunaldi batzuentzako edo fasismoak badakala iruditegi oso konkretu bat, baina guk bere zentzurik zabalenean ulertu nahi dugu. Alde batetikan badakigu oso erreza dela identifikatzea Vox bezalako alderdi politiko batzuetan eta hauen diskurtsoetan, hauek hemen fasismoa hauela, hau fasismoa zabaltzeko modu badala. Baina guk hori baino irakurketa sakon hau nahi dugu, eta ez dugu fasismoa kanpoan dauen faktore bezala bakarrik ikusi nahi, ez? Barrura begiratu nahi dugu, eta guk ulertzen dugu jende batentzat zaila izan daitekela ulertzea adibidez fasismoa erabiltzen dugunean ari garela jarrera edo diskurso arrazistetaz, diskurso transfoboetaz, eta horiek ez ditugula bakarrik eskuineko alderdietan edo eskuineko mugimenduetan ikusten. Ezkerrekoetan ere, tamalez, erreproduzitzen ditugula jarrera horiek. Orduan, autokritikatikan bebai badaka. Esaten dugunean fasismo, horregaitik bere zentzurik zabalenean edo erabili nahi dugu. Izan ere, ikuspegi atzerakoiek gazten artean zabaltzearen lortu dute, esaten dezun zentzu zabal horretan. Azken txostenek gainera, Emakundek plazaratu dituenak, besteak beste, islatzen zutela generen arteko distantzia bat, ez dakit ideologiari dagokionez ero, zentzu honetan, hau da neskak geroz eta feministagotzat zutela euren burua edo identifikatzen zirela, eta gizonak edo mutilak aldiz matxismorantzako joera bat zutela. Nola ulertu dezakegu hori? Bai, egia esan interesgarria da, batzutan olako ikerketak edo olako txostenak ateratzen direnean guztiz, beraien funtzioa dakatela, eta garrantzitsuak direla, baina batzutan nik uste badauela tendentzia bat fokua bertan jartzean, eta igual batzutan arazoa ikusten dugu gazteek dakatela. Eta, nik guk bete esaten dugu gazteria edo jende gaztea gizartearen parte bezala ulertu behar dugula, eta askotan gizartean dauzen olatu edo tendentzia horien isla bat izaten dela. Eta esango neban, momentu honetan alduntzetik edo neska gazteek jarritako marra gorri edo marra batzuetatik datozen erreakzioetaz hitz egiten ari garela. Nik uste momentu honetan beste gizon helduago batzuengan dauzen jarrerak auki aldituztela, gizon gazte hauek, baina nik uste desberdintasuna hori dela. Momentu honetan, emakume gaztei edo neska gaztei feminismoak fuerte eman diela, eta badauzela sektore batzuk gazteen artean oso antolatuta dauzela, eta izan direla kapazak beraien marra gorriak jartzeko, beste belaunaldi batzutan agian pasatu ez dan bezala. Eta horren erreakzio bezala ikusten ditugula, gizon gazte hauek dituzten jarrera matxista hain agerikoak. Indarkeria matxistari emango diogu espazio orain. 2024an 6 emakume euskaldun erail zituzten gizonezkoek, 5 Euskal Herrian, bata Kostarrikan zegoela. Datuak biltzen direnetik, 2003tik zifra tamalez ez da gehiegi aldatu, gora bera txiki batzuk urteetan zehar, baina bai mantendu da nahiko berdin. Zergatik gertatzen da hau, eta euskal gizartea azken 20 urteetan aldatu, baldin badaldatu, nolatan mantentzen da zifra? Bai, egia esan erailketa matxistena, esan dezakegu dela patriarkatuan muturreko espresio bat, atzera bueltarik ez dakana erailketa bat. Eta, egia da zalantzezina dela mugimendu feministatikan aurrera pausoak eman direla eta eraldaketa bat egon dela. Baina, azuk esan bezala, argi auki behar dugu zer dan honen erroa, eta honen erroa da bizigaren sistema dela patriarkala, dela kapitalista, dela koloniala, eta horregaitzik beti erro horretara begiratzen egon beharko ginatek, hau aldatu ezean jarraituko dutelako erasoa gertatzen, eraso txikienetik hasita edo mikroenetatik erailketara pasatu arte. Esan berri dezun bezala, gizarte edo gizonezko guztietara zabaltzen den
kontua da askotan ikuspegi matxista hori, baina agian atentzioa deitu dezake nerabeen artean nola zabaldu den bikote heterosexualak ituzenean, mutiletan neska dauden diren bikotetan, kontrolaren kontua nola daukaten horren normalizatua behintzat inkesta eta ikerketek esaten dutenen arabera, nola mutilak kontrolatzen duen neska, izan mugikorren bitartez, izan euren sare sozialen bitartez. Zifra horiek arduratu egin beharko gintuzkete, edo zein estrategia ezarri beharko litzateke egoera horri buelta bat emateko, aipatu duzu pixka bat erantzun integralarena, baina honetan sakondu nahi badezu. Bai, nik uste badala eragiteko foku bat gazteena, badirelako gure etorkizuna, ez eta gure etorkizun hori izaten nahi dugulako feminista eta antikapitalista eta antiarrazista, eta hortaz, bai edo bai izan behar dira eragiteko foku bat. Hala ere, hori, ikusten dut, beste foku batzuko bai jarri beharko genitxula momentu honetan. Baina guztiz adoz, hauek eraldatzeko heziketa izan behar dela feminista, irakasleek transmititu beharreko eduki, balore horiek feministak izan behar direla, edota ja, hizkuntza hartuta bere osotasunean, iristen zaizkien mezuak, auki behar dituztela referente kultural feministak, aisialdia ulertzeko, eskola kanpoko aisialdi hori, hor bai behar ditugula oso figura zehatz batzuk ezin dela edozein izan bereekin kontaktuan dauzenak, orduan, uste dut erreparatu beharko geniola modu oso zabal baten beraiek kontaktuan dauzen espazio, lagun, aisialdi, toki guzti eta guzti horietan interpelatu. Sexu indarkeria ere oso presente daukagu oraindik, gaur egun, astero azaltzen dira honen harira emakumeek ezarritako salaketen inguruko albisteak, eta salaketa horiek ere gutxienekoa dira, dakigun bezala, eraso gehiengo oso zabala, ez delako salatzen. Zergatik diogu beldur oraindik salaketa hori pintzeari emakumeok? Sistemak ez gaitu nahikoa babesten, gizarteak oraindik ere epaiketa zorrotza egiten du honen inguruan, zein da, zuen ustea? Bai, nik esango nuke tamalez oraindik ere salaketa bat jartzeko pasatu behar ditugula bi epaiketa mota. Bat judiziala eta beste bat soziala. Hau ez da gertatzen adibidez lapurketa bat salatzen dugun momentuan, baina bai indarkeria matxistaz ari garenean, ez? Judizialean ja ikusiko dugu nola legeek ez gaituzten babestuko, nola oso prozesu traumatiko bat bizi beharko dugun, salatzen dugun momentuan, gure bizipenetatik hasita, hauek kontatu beharko ditugulako, ikusiko dugulako nola epaileek babestu beharrean biktimizazio batera eramango gaituzten. Orduan, hau ja, nahiko gogorra izango ez balitz, bizi behar izaten dugu bigarren atalau dala soziala. Ez gizarteak gugan jarriko da fokoa eta batean bihurtuko gaituzte eraso honen errudun. Ez da jarriko da zalantzan gure jarrerak zeintzuk izan ziren, ia zerbait inalko genuen hau ekiditzeko, ez? Eta gero beste eta bar luze bat. Orduan, nik uste guztiz tamalez ulertzekoa dela, ez? Gaur egun oraindik eraso asko eta asko ezalatzea. Halare, emakumezko eta gizonezkoen arteko berdintasuna lortze horren bidean, aipatu bezala aurrera pausak eman dira, baina badaude oraindik indarkeria oso zehatz hauez gain, beste arlo batzuk jorratu beharra direnak oraindik ere berdintasun hori lortzeko, eta horietako bat zaintza da, oraindik oso feminizatua dagoena, bai profesionalki eta baita pertsonalki ere. Bai, egia esan mugimendu feministak azkenengo urteetan hemen salto kualitatibo handiak eman ditu, horietako data bat azaroako 30ko greba feminista orokorra izan zen, eta nik uste lortu genula zaintzen gaia erdigunean jartzea. Ez da, nik uste lehen azaldutako eraikuntza honetan, gizarteak edo patriarkatuak sortzen ditula emakume eta gizonak, eta emakumeak izango direla balioa ez dutenak, eta gizonezkoak bai, emakumeak indako lan horiek ez dute baliorik izango, ez? Horregatik zaintza lanei ematen zaien irakurketa guzti hau.
ez baliorik ez ematea zaintza lanei, emakumeek betetzen ditugulako, edota ez ikustea inungo funtziorik dutenik eskutatuta egotea, eta barrez. Kontua da, emakumea merkatuan sartu zenean, beste merkatu bat utzi zuela desatendituta, edo kasurekin gabe izan zala etxea, edota bereziki etxean ematen ziren zaintzalan guztiak. Orduan batean utxune bat agertu zen, ze momentu hortar arte doainik egiten genituen lan asko, umen zaintza, kozinatzea, etxea garbitza eta abar, batean ez zituen inorrek betetzen, eta ikusi izan nola hau guztiz beharrezkoa zen bizitzak jarraitzeko. Eta aurrera begira, nola planteatuko zenukete etorkizuna? Zeri erreparatu beharko lioke mugimendu feministak epe labur eta ertainean, edo zeintzu dira landu beharreko edo borrokatu beharreko hildo nagusiak hemendik aurrera tarte horretan? Bai, nik uste alde batetik lehen aipatu bezala, egongo zala, holan, aterki handi bat, bizitzak bizigarriagoak izateko borroka hori, eta hemen sartuko lirateke zaintza lanak, eta honek dakarren guztia, eta beste alde batetik bai indarkerien gaia egongo litzateke, hau historikoki mugimendu feministak landu daben gai bat izan da, eta tamalez hemen bai lanean jarraitu behar dugula. Azaro, 2024ko azaroa erdialdean, Bilguneko topaketa feministak deitu genitxun, eta hemen asko landu genuen utopien gaia. Pixkat, utopiak irudikatuz, ez helburu bezala, baizik eta gaur egun antolatuta dauzen feminista horiek aktibatzeko eta ilusioa pizteko tresna bezala. Eta nik uste, hau gakoetako bat izan daitekela, eta gainera, asmatu behar dugula hortan, Ez bakarrik helburura begira, ze helburua badakigu zein dan, edo helburua nahiko genuen izate Euskal Herri feminista, antikapitalista, antiarrasista baten bizitzea, baina kontuan izan behar dugu ona iristeko bidea bebai zein dan. Eta bide honetan gainera jendea batu behar dela. Eta hortarako behar dugula ilusio bat piztea, eta guretzat bebai, burruka hau, bide hau, izatea ilusionantea eta izatea bizigarria. Horregaitzik askotan sortzen dira talde esmistoak, horregatik behar ditugu guretzako bebai aixialdi espazio feministak, nahi dugulako bide hau badakigu sakrifizioa dakarrela, badakigu talka asko ekarriko da bela, baina ilusionantea ere izan behar dalako. Eta ilusioa piztuko da ben hori uste dugu izango dela imaginatze hori. Eta pentsatzea eta ikustea ari garela aurrera pausoak ematen horra bidera. Gai, zeldatu zaurten ere, 1976 martxoaren 3an, poliziak egindako sarraskia gogorazteko manifestazioa egin dute Gasteizen, bigarren urtez jarraian, tentsio uneak bizi izan dira ertzaintzarekin. Milaka pertsona batu dira martxoak 3ko manifestazioan. Aurten, 1976an egindako ibilbidea errepikatu dute. San Francisco Aziz Elizatik abiatu eta katedral berriraino joan da manifestazioa. Martxoaren 5ean egindako hileta omentzeko asmoarekin. Hasi aurretik, monolitoan omenaldia egin diete eraildako 5 lagunei, eta hauen heriotzak salatzerakoan poliziak hildako pertsonei ere. Bigarren urtez jarraian, tentsio uneak bizi izan dira ertzaintzarekin. Manifestazioaren atzealdean zeuden pertsonen aurka egin du, objektuak jaurti eta edukiontziak irauli dituztela argudiatuz. Aurrek urtean, gainera, manifestazioan agente bat infiltratuta zegoela salatu zuten. 2006an berriz, poliziak Andon Itxasko zauritu eta espetxeratzen saiatu zen. Langileen omenezko monolitoaren aurrean, justizia hitza zioen pintada bat agertu da goizean. Gasteizko udalak segituan garbitzeko agindu du. Hala ere, arratsaldean berriro ere agertu da. Pintadak Eliza ondoko baldozetan 1976an odolez idatzitakoa gogorarazten du.
Goizean lore eskaintza egin dute monolitoan, poliziak egindako sarraskia gogorarazteko. Aurretik, Elizaren atzean batu dira, martxoak 3 plazan, bertan langileak bildu baitziren duela 59 urte. Han, Arnaldo Otegik, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak, argi utzi du herri honen itxaropena martxoaren 3an loratutakoa izango dela. Era berean gaineratu du gaur egun ditugun eskubideetako bat bera ere zela posible izango, herri eta langile mugimenduaren borrokarik gabe. Elena Pérez Barredo laneko eta gizarte segurantzako sailburu ordeak nabarmendu du eraildako langileak euren lan baldintzak hobetzeko grebarako oinarrizko eskubidea baliatzen ari zirenean hil zituztela. Astelenean bertan estatuko aldizkari ofizialak martxoaren 3ko Eliza Memoria Demokratikorako gune izendatzeko prozeduraren hasiera argitaratu du. Esandakoaren arabera 12 hilabeteko epean ebatziko da. Bitartean, Eliza zatika erortzen ari da, barrutik eta kanpotik. Euskal Herrian euskarazek salatu du euskaraz mintzatzeko eskatzeagatik bere kide bati eraso egin diola tren geltokiko agente batek Tolosan Inauteri jaietan igandetik astelenerako gauean. Euskal Herrian euskarazek salatu du euskaraz mintzatzeko eskatzeagatik bere kide bati eraso egin diotela Tolosan Inauteri jaietan igandetik astelenerako gauean. Jakinarazi dute tren geltokiko segurtasun agente batek eraso ziola gazteari. Mutilak euskaraz hitz egiteko eskatu ostean. Euskal Herrian euskarazek gogo salatu du gertatutakoa eta horrelako erasoak onartezinak direla esan du. Andu Martínez de Rituerto Tolosako alkateak kezkaz hartu du salaketa eta udaletik gertatutakoaren inguruko azalpenak eskatuko dituztela esan du. Lan heriotza baten berri dugu gaurkoan, langile bat hilda Elorrion makina batek harrapatuta. Urte hasi zenetik 2 hilabete eskas igaro direnean, 9 dira dagoeneko Euskal Herrian lanean ari zirela bizia galdu duten langileak. Azken langilea astearte honetan zendu da Elorrioko Betxaide lantegian makina batek harrapatuta. Goizeko 8etan gertatu da ezbeharra Lakuako segurtasun sailak Europa Presi jakinarazi dioenez. Makina garbitzeko lanetan ari zela gertatu da ezbeharra. Behargina makina batek harrapatuta geratu da eta suhiltzaileak ura erreskatatzen saiatu diren arren bertan hilda. Ela sindikatuak azpikontratazioaren arazoaren gainean jarri du fokua, prekarietate iturria delako enpresa askotan azpikontratetan ez baitira ezartzen laneko istripuei eta gaixotasunei aurre egiteko prebentzio neurri egokiak. Sindikatuak salatu duenez, Betxaide galdaketa enpresa bat da eta beraz istripu gehiago izateko arriskua handia da ez badira neurriak hartzen. Lab sindikatuaren datuen arabera aurten Euskal Herrian 9 behargin hil dira, astero bat batez beste. Azkena makina batek harrapatuta hildako 2. langilea da, eta 9tik 3 lanera edo lanetik etxera bidean izandako istripuetan zendu ziren. Iaz, sindikatuen arabera, 74 langile hil ziren lan istripuetan Euskal Herrian aurreko urtean baino 5 gehiago. Erreforma fiskalari dagokionez, Podemosek ez du erreforma fiskala defendatuko diotenez, barne kontsultan berdinketa teknikoa izan dutelako. Ahal dugu ez du babestuko EAJak eta PSEek sustatutako erreforma fiskala. Izan ere berdinketa teknikoa izan dute egin duten barne kontsultan eta parte hartzea 25 ingurukoa izan da. Horietatik 46 babestu dute erreforma fiskala. 43 aurka agertu dira eta 11 abstenitu egin dira. Gauzak horrela azpimarratu dute berdinketa ia tekniko hori eta kontsultan parte hartze txikia ikusita ezin dela akordiorik lortu. Hala ere, Alderdi Morea prest agertu da jeltzaleekin eta sozialistekin akordioa lortzeko. Eta gaineratu du beste proposamen bat aurkeztuko balute aztertu egingo luketela. Erantzunkizunez negoziatzen jarraitzen dugu eta espero dugu EAJ eta PSE ere arduratsuak izatea eta zerga erreforma aurreratua lortzeko urrats ausartak ematea. EAJak eta PSEek 3. alderdi baten babesa behar dute Gipuzkoan eta Araban erreforma fiskala onartu ahal izateko. EH Bilduk osoko zuzenketa bat iragarri zuen joan den astean, baina negoziazioari bide emateko zuzenketa partzialak ere aurkeztu ditu taldeak. PP negoziatzeko prest agertu da, baina sozialistek uko egin diote haiekin hitz egiteari. Hori horrela, oposizioko talderen bat erakarri nahian EAJak eta PSEek beren proiektuari zuzenketak aurkeztu zizkioten batzar nagusietan.
Besteak beste, errenta zerga ordaintzetik salbuetzia egoteko gehienezko kopurua 19.000 eurotik 20.000 eurora igo dute. Onaino gaur kontatzeko genuena, Lukiek taldearen bi bizak eta ziztada eta arlantzen kultura estateko abestiak datoz orain. Agur? sustatzen. Mundua aurrera doa, naizta batzuek ez duten lortzen. Kultura estatikoa, behin da berriro da sustatzen. Itzaletako doinu, 11 aldiz moldatuz, aukeretatik enduz, ta hemengoa ere du. Gaurko musika biharko, kultura mantentzeraino. Gaurko musika biharko. Kontu zibili hitzoiekin, segi beti izan da korrekin. Ez egi, naizta jakin, orain heldutena ez da egin. Aurrerantzioan beharrean mantendu dezagun gurea dena. Estatiko bihurtu denean kritikatu albokoarena. Hainbat alde berrita ez aldatzen grafikoa, bozgorailutan berriz errepikatu diskoa. Defendat ezagun kultura berritzaile, jaso ditzagun proposamenak barne. Musika berdina entzunez gaurko generazio honen hiltzaile. Gaurko musika biharko.